Kristau fededun maiteok. Ongi etorriak ospaketa honetara. Ospaketa honen aurretik galdera nagusi bat. Ohiturari eutsi edo Jesusen jokaera ikasi. Gure jokabideak aztertzen saiatu gera Garizunaldian. Bere bizitzan Jesusek egin zituen aukerak ikusten ere ahalegindu gera. Gaur Jesusen bide lagun izan nahi dugu. Paskorako bidean lagundu nahi genioke. Bere nekealdi eta piztueran berarekin egon nahi genuke. Bizitzako erabairekirik zailena, ausartena eta adoratsuena Jerusalenen sartu zenean hasi zuen Jesusek. Ez algera kokilduko zailtasunak sortzen zaizkizugunean guri ere. Jerusalendar haiek bezala, palmadarrak eskuan ditugula eta kantuka geure erabakia eta asmo onena agertuz bidean lagundu nahi diogu Jesusi, bere erabaki maitekor eta salbatzailea eskertzeko. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Senide maiteok, Garizumako aldi honetan, bihotzak prestatzen aritu gara penitentziaz eta maitasun egintzez. Hurbildugu Pasko jaia. Eliza guztiarekin batean bildu gara gaur jaunaren Pasko misterioari hasiera emateko. Misterio hori Jesu Kristoren nekaldia eta piztuera dira. Misterio hori betetzeko sartu zen Jesus jauna Jerusalengo hiri santuan. Beraz, gu salbatzeko egin zuen sarrera horren oroipena ospa dezagun fedez eta maitasunez. Eta jarrai diezaiogun eta lagundu gure jaunari, haren gurutzean bat eginda, haren piztuera eta bizian ere bat egin dezagun. Egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa, bedeinka itzu erramu adarrauek, eta egizu Kristo gure erregeri goraka eta kantari jarraitzen diogunok, beronen bidez betiko Jerusalena iritsi gaitezena. Errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amen. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, hitz hauek esan ondoren, Jerusalenera bidean gora jarraitu zuen Jesusek denen aurretik. Olia mendi inguruko Betfage eta Betania herrisketara hurbildu zelarik, bere ikasleetako bi bidali zituen Jesusek esanez. Zoazte aurreko herriska horretara, sartzean astakume bat aurkituko duzue lotuta, gainean inor jarri ezaiona. Askatu eta ekarri niri. Norbaitek zergatik askatzen duzuen galdetuko balizue, erantzun, jaunak behar. Joan ziren bada bidalitakoak, eta Jesusek esan bezala aurkitu zuten dena. Astakumea askatzen ari zirela, jabeek galdetu zieten. Zergatik askatzen duzue astakumea? Jaunak behar du, erantzun zuten haiek.
Jesusi jarriz ekarri zioten eta beren jantziak astakumeari bizkarrean ezarririk gainean eserarazi zuten. Eta pasatzean jantziak zabaltzen zituzten bidean. Oliamenditik behera hartzera zikoala, ikasle guztiak multzoan pozez beterik jainkoa ozenki goresten hasi ziren, ikusi zituzten mirari guztiengatik. Honela zioten, bedeinkatuak haun datorren erregea, bakea zeruan eta aintza jainko gorenari. Jendarteko fariseu batzuek esan zioten Jesusi, Maizu, egiezu herri eta ikasleei. Hark erantzun zien, egia esan, hauek isilduko balira, harriek egingo lukete oihu. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Jesus goretsi zuten jendearen antzera, lagun diezaiogun guk ere jaunari, pozez kantari. Jainko ahal guztidun beti erekoa, gizon emakume guztiei apaltasun bidea erakusteko, gure salbatzailea gizon egitea nahi izan zenuen. Iguzu arren, haren nekaldiko irakaspenak gogoan arditzagula, harekin batera biztu gaitezen. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Eseri. Beste gizaki guztiek bezala, badu ezina eta nekea jainkoaren zerbitzariak. Baina baita atsekabea gainditzen duen konfiantza eta uste ona ere. Adi dago bihotza irekita,
eta era berrira entzuten duen guztia. Hala esango digu Isaías profetak. Dios está siempre con su siervo en el sufrimiento. Y son siervos de Dios todos los que escuchan el sentido que Dios da a la vida. Escuchemos al profeta Isaías. Isaías profetaren liburutik. Jainko jaunak hitz egiteko trebatu nau, bihotz-eroriei adore hitza esateko. Goizero dit belarria ernearazten, ikasle ona bezala entzun dezaban. Jainko jaunak belarria iriki dit, eta nik ez diot aurka egin, ez atzera jo. Bizkar eskaini nien jotzen indutenei, masaiak bizarretik tiraka ari zitzaizkidanei. Ez nien aurpegia saiestu irainei eta listuei. Jauna du laguntzaile, horregatik ez naiz kikilduko, horregatik gogortu dut aurpegia arkaitza bezala. Bai dakit ez naizela lotsagarri gertatuko. Jaunak esana, nire jainkoan non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Denok berriz. Nire jainkoan non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Ikusten nautenek burla egiten didate, keinuka eta zeinuka. Jaunaren gana jo dut libra dezala, salba dezala inbeste maite badu. Nire jainkoan non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Gaizkile taldeak inguratu nau, zakur tropelak erdian hartu. Eskuinak zulatu dizkidate, ez urretazan gelditu naiz. Nire jainkoan non zaudezu, nola eskutik utzi nauzu. Bere ahalmenen indarrez salbatzezaken jainkoak gizakia, baina bere zorigaitza hartu eta eraman nahiago izan zuen gizakia barrutik salbatzeko, esango die San Pablo Filipoarrei. Se debe comenzar por compartir la tragedia para colaborar eficazmente en la lucha liberadora. Escuchemos a San Pablo. San Pablo apostoluak Filipotarrei egindako gutunetik. Kristo Jesusek, jainkoaren izaera bereko izanik, ez zion gogorre utzi jainkozko bere mailari. Bestela baizik, zegokion aintza utzi eta esklabo izaera hartu zuen gizakien antzeko eginez. Eta gizaki bezala agertuz, apaldu egin zuen bere burua, menpeko eginez eriotzaraino, gurutzean hiltzeraino.
Horregatik, denen gainetik goratu zuen Jainkoak, eta izen guztietan bikainena eman zion. Jesusen izenaren omenez, denen belaunak makur daitezen, zeruan, lurrean eta lurpean, eta mingain guztiek aitor dezaten, Jesu Kristo dela jauna, Jainko aitaren aintzara. Jaunak esana, eskerra zuri jauna. Jesusek ez zuen mirari bat egitera behartu eta konprometitu nahi bere aita. Jesusek hartu zuen azken erabakia erakusten digu evangelioaren 3. zati honek. Ez da show harrigarri bat Jesusen ekaldia. Nagusikeriak eta agintekeriak zapaldu dituen guztiekin bat egiten du beraien egoeran. Otoitz luzearen ondoren, aitaren borondatea da bere erabakia. Hauek danak evangelioan entzungo ditugu. Presta gaitezen evangelio hori entzuteko. Zutik harri eta abestu. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik, zenean, Jesus mailan jarri zen apostoluekin eta esan zien. Banuen gogoa, sufritu aurretik Pasko afari hau zuekin egiteko. Ara zer diotsu edan, ez dut gehiago Paskoa ospatuko, hau Jainkoaren erreinuan bere betera iritsi arte. Eta edalontzi bat hartu, esker honezko otoitza egin eta esan zuen. Hartzazue eta banatu zeuen artean. Ara zer diotsu edan. Ez dut gaurdanik gehiago ardo honetatik edango. Jainkoaren erreinua iritsi arte. Gero, ogia hartu eta esker honezko otoitza eginez, zatitu eta eman zien esanez. Hau nire gorputza da,
zuentzat emango dena. Egizue hau nire oroigarri. Eserita entzungo dugu hemendik aurrera. Afalondoan gauza bera egin zuen edalontziarekin, esanez. Edalontzi hau itun berria da, zuentzat isuriko den nire odolaz ezarria. Baina begira, nirekin mahaian dago salduko nauena. Gizonaren semea badoa, erabakia dagoen bezala, baina doakabea salduko duena. Ikasleak beren artean galdezka hasi ziren nor izan ote zitekeen hori egingo zuena. Eztabaida sortu zen ikasleen artean, zein ote zen handiena beren artean. Jesusek esan zien. Herrietako erregeek menpean hartzen dituzte beren herriak, eta agintedunek ongile deitzea nahi izaten dute. Zuek ez jokatu horrela. Zuen artean nagusiena izan bedi gazteenaren pareko, eta agintaria zerbitzariaren pareko. Izan ere, zein ote da handiago, mahaian jarrita dagoena, ala zerbitzatzen ari dena. Ez ote da mahaian dagoena? Ba, ni zerbitzari bezala nago zuen artean. Zuek nirekin iraunduzue nire probaldietan, eta nik erreinua ematen dizuet, aitak niri eman zidan bezala. Nire mahaian jango eta edango duzue nire erreinuan, eta tronuetan eseriko zarete Israel herriko 12 leinuak epaitzeko. Eta esan zuen gainera. Simon, Simon, Satanasek beretzat nahi zaituzte, garia galbaean bezala zuek astintzeko. Baina nik otoitz egin dut zure alde, zure fedea itzal ez dadin. Eta zuk nigana bihurtzean, sendo izazu zeure senideak. Jauna, presnago zurekin baita kartzelara eta heriotzara ere joateko. Ara zer diotsudan, Pedro, gaur oilarrak jotzerako 3 aldiz ukatuko duzu ni ezagutzen nauzula. Ondoren guztiei esan zien. Falta izan altzenuten ezer, poltsarik eta zakutorik eta oinetakorik gabe bidali zintuztedanean. Ezer ere ez. Orain ordea polsa duenak ardezada eta gauza bera zakutoa duenak. Eta ezpatarik ez duenak sal dezala soingainekoa eta erosi ezpata. Zeren egiaz diotsuet, nigan bete beharrekoa dela liburu santuan idatzirik dagoen hau. Gaizkileen kidekotzat jo zuten. Izan ere nireak laster egingo du. Jauna, baditugu hemen 2 ezpata. Nahikoa da. Kristorekin hileta, berarekin bizi. Kristorekin sufrituz, berarekin errege. Atera zen Jesus eta ohi zuen bezala Oliamendira joan zen. Ikasleek ere jarraitu zioten. Ara iristean, Jesusek esan zien. Egizue otoitz tentaldian ez erortzeko. Eta haien gandik
harrikada bat bide aldendurik, belauniko honela egin zuen otoitz. Aita, nahi baduzu, urrun ezazu nigandik edari mingots hau, baina ez bedi egin nire nahia, zeurea baizik. Hortan, aingeru bat agertu zitzaion zerutik adore emanez, eta larriak harturik are eta lehiatsuago egiten zuen otoitz. Izerdia tantaka zerion lurrera, odola bezain lodi. Otoitzetik zutiturik ikasleengana joan zen. Naigabearen naigabez lo aurkitu zituen eta esan zien. Nolatan zaudete lo, jaiki eta egin otoitz, tentaldian ez erortzeko. Orainik hizketan ari zela, gizatalde bat agertu zen. 12 bat, Judas zeritzana, zetorren haiekin buru, eta Jesusengana hurbildu eta musu ematera joan zen. Jesusek esan zion. Judas, musu batekin saltzen alduzu gizonaren semea. Gertatzera zioana ikusirik, Jesusen inguruan zeudenak esan zioten. Jauna, erasoko aldieko ezpataz. Eta haietako batek apaiz nagusiaren morroia jo eta eskuineko belarria moztu zion, baina Jesusek esan zion. Utzi, nahikoa da. Eta belarria ukituz sendatu egin zuen. Orduan, beraren aurka etorriak ziren apaizburu, tenpluko guardiaburu eta herriko zaharrei esan zien. Lapur baten bila bezalaxe etorri zarete ezpata eta makilekin. Egunero zuekin nintzen tenpluan eta etzenidaten eskurik erantzi. Baina oraintxe da zuen ordua, ilunpearen nagusialdia. Jesus preso hartu eta apaiz nagusiaren etxera eraman zuten. Pedrok urrututik jarraitu zion. Batzuk patio erdian sua piztu eta inguruan eserita zeuden. Pedro ere haien artean eseri zen. Neskame batek Pedro sutondoan eserita ikustean, begira jarri eta esan zion. Hau ere Jesusekin ibili oizen. Baina hark ukatu egin zuen. Emakume, nik ez dut ezagutzen hori. Handik berehala, beste batek ikusi eta esan zion. Zu ere horietakoa zara. Eta Pedrok. Ez, ni ez. Handik ordu batera edo, beste batek gogor egiten zion. Bai, hau ere Jesusekin ibili oizen, Galilearra da eta. Pedrok erantzun zuen. Ez dakit zertaz ari zaren gizona. Eta une berean, orainik hizketan ari zela, oilarra jo zuen. Itzuli zen jauna eta Pedrori begiratu zion. Gogoratu zitzaion Pedrori jaunak esandakoa. Gaur oilarra jo baino lehen, 3 aldiz ukatuko nauzu. Eta kanpora irtenik, negarrari eman zion saminki. Jesús oreja maite, aporio sua, amodo hostia, Jesus preso zeukatenek burlaka eta joka zarabilten, begiak estalirik galdetzen zioten. Asma ezak profeta, zeinek joago?
eta beste hitz iraingarri asko esaten zioten. Eguna argitu zuenean, herriko zaharren kontseilua, apaizburuak eta lege maisuak bildu ziren, eta Jesus batzar nagusira eraman zuten. Hau esan zioten. Mesias baldin bazara esaiguzu. Jesusek erantzun. Esaten badizuet, ez didazue sinetsiko, eta galdetzen badizuet, ez didazue erantzungo. Baina hemendik aurrera gizonaren semea jainko ahal guztidunaren eskuinean eseria egongo da. Orduan denek esan zuten. Beraz, jainkoaren semea zarazu, Hark erantzun, Zeuek diozue, ni naiz. eta haiek orduan, ba aldugu testigantza beharrik, geuk entzun dugu beraren ahotik. jaiki ziren denak eta Pilato gana eraman zuten Jesus. Han Jesus salatzen hasi ziren esanez. Gure herria nahaspilatzen aurkitu dugu hau. Enperadoreari zergak ordaintzea galarazten du, eta bera Mesias errege dela esaten. Pilatok galdetu zion. Juduen errege alzarazu, Jesusek erantzun zion. Zeuk diozu. Pilatok apaizburuei eta jende taldeari esan zien. nik ez diot errurik aurkitzen gizon honi. Baina haiek behin eta berriro. Judea guztian zehar herria asaldatzen ari da, bere irakatsiekin. Galileatik hasi eta onaino. Hori entzutean, gizon hura Galilearra zen galdetu zuen Pilatok, eta Herodesen menpekoa zela jakin zuenean, haren gana bidali zuen Jerusalemen baitzen egon nahietan. Biziki poztu zen Herodes Jesus ikustean, aspaldian baitzuen ura ikusteko gogoa, hartaz entzuna zuenagatik. Mirariren bat egiten ikusi zuela ere espero zuen. Herodesek galdera asko egin zion, baina Jesusek ez zion hitzik ere erantzun. Bitartean, han ari ziren apaizburuak eta lege maisuak salatu eta salatu. Herodesek bere gudariekin batera, Jesus mespretsuz eta isekaz erabili ondoren, soinekoa distiratsu bat jantzi eta Pilato gana bidali zuen berriro. Egun hartan adiskidetu egin ziren Pilato eta Herodes, lehen etsai baitziren. Pilatok apaizburuak, agintariak eta herria berriro bildu eta esan zien. Gizon hau herriaren ahasle bezala ekarri didazue, baina galderak egin dizkiot zuen aurrean eta ez diot aurkitu zuek egozten diozuen errurik bat ere. Ez da Herodesek ere gugana bidali baitu ostera. Honek ez du heriotza merezi duen ezer egin. Beraz, zigorraldi bat eman eta askatu egingo du. Baina guztiek aho batez deiadarka esan zioten. Kendu hori eta aska ieza iguzu Barrabas. Hirian izandako matxinada eta gizahilketa batengatik espetxean sartua zuten Barrabas hori. Jesus askatu nahian, Pilato berriro mintzatu zitzaien, baina haiek deiadarka jarraitu zuten. Gurutzera hori, Josi gurutzean. Pilatok 3. aldiz esan zien. Zer oker egin du bada honek? Nik ez dut hau kondenatzeko arrazoirik aurkitzen. Beraz, zigorraldi bat eman eta askatu egingo dut. Baina haiek deiadar eta deiadar ari ziren gurutzera zerala eskatuz eta gero eta handiagoak izan deiadarrak. Orduan Pilatok haren eskabideari men egitea erabaki zuen, eta haiek eskatzen zutena matxinada eta hilketagatik espetxea zegoena askatu eta haien esku utzi zuen Jesus.
adoratzen zaitugu Kristo, ta elikatzen zaitugu, zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Adoratzen zaitugu Kristo, ta elikatzen zaitugu, zure gurutzez mundua, erosi zenuelako. Jesus gurutz hiltzatzera zeramatelan, sorotik zetorren bat Simon Zirenekoa hartu zuten eta gurutzea leporatu zioten Jesusen atzetik eraman zezan. Herriko jende talde handia zioan Jesusen ondoren, baita emakume asko ere, bular joka eta harengatik aieneka. Itzuli zen Jesus haiengana eta esan zien, Jerusalemengo emakumeok, ez egin negarrik nigatik. Egizue negar zeuengatik eta zeuen seme alabengatik. Ara, badatoz honako hau esango den egunak. Zorionekoak agorrak, aurrik sortu ez duten sabelak eta hazi ez duten bularrak. Orduan, honela hasiko dira mendiei esaten, eror zaitezte gure gainera, eta muinoei ezkuta gaitzazue. Izan ere, egur ezeari hau egiten badiote, zer ezote diote egingo iarrari. Jesusekin batera, bi gaizkile ere eraman zituzten hiltzera. Buru ezur zeritzan lekura iritsi zirenean, han gurutz hiltzatu zuten Jesus, baita bi gaizkileak ere, bata Jesusen eskuinean eta bestea ezkerrean. Jesusek honela zioen. Aita, barka iezaiezu, ez baitakite zer ari diren. Gudariek Jesusen jantziak banatu zituzten, zotz eginez. Herria begira zegoen, agintariak berriz burlaka ari zitzaizkion esanez. Besteak salbatu dizkik, salba dezala bere burua. Jainkoaren Mesias, aukeratua baldin bada. Gudariek ere iseka egiten zioten, hurbildurik ozpina eskaintzen zioten esanez. Juduen erregea baldin baiz, salba ezak eure burua. Gainean idazkun hau zuen, hau juduen erregea da. Gurutzete izintzilik zeuden gaizkiletako bat Jesusi irainka hasi zitzaion. Iez alaizba Mesias, salba ezak eure burua eta salba gaitzak gu ere. Baina besteak haserre egiten zion esanez. Ez aldion beldurrik jainkoari, zigorra jasaten agoela ere. Gurea legezkoa du, geure eginengatik merezia baitiagu. Baina honek ez dik inolako okerrik egin. Gero esan zuen. Jesus, oroi zaitez nitaz, zeure erreinura iristean. Eta Jesusek erantzun zion. Benetan diotsut, gaur nirekin izango zara paradisuan. Eguerdi aldia zen eta ilundu egin zuen lurbira osoan 3 arte. Eguzkia eskutatu zen eta santutegiko oiala erdi-zerdi urratu zen. Jesusek deiadar handiz esan zuen. Aita, zure eskuetan uzten dut neure espiritua. Eta hau esanik, azken arnasa eman zuen. Hemen belaunikatu egiten gera.
zutik. Erromatar euntariak gertatua ikusirik Jainkoa goretxe zuen esanez. Benetan, zintzoa zen gizon hau. Ikuskizunera joandako jende guztia gertatua ikusirik bular joka itzuli zen irira. Han zeuden Jesusen ezagun guztiak, baita Galileatik jarraitu zioten emakumeak ere, urrutitik dena ikusten. Orduan, zaharren kontseiluko kide bat etorri zen, Jose zeritzana, gizon on eta zintzoa. Honek ez zituen ontzat eman batzar nagusiaren erabakiak eta jokabidea. Judeako Arimatea herrikoa zen eta Jaungoikoaren erreinua noiz iritsiko zain zegoen. Josek beraz, Pilato gana aurkeztu eta Jesusen gorpua eskatu zion. Jesus gurutzetik eraitzirik, izara batean bildu eta arkaitzean zulaturiko eta lehen inor ehortzi gabeko hilobian ipini zuten. Pasko jaraiko prestaketa eguna zen eta larunbata astera zioan. Jesusekin Galileatik etorritako emakumeek Joseri jarraitu zioten eta hilobia ikusi zuten, baita Jesusen korpua nola jartzen zuen ere. Gero itzuli eta usain gozozko ukenduak eta mirra prestatu zituzten. Larun batean atseden hartu zuten, agindua zegoen bezala. Jaunak esana, eskerra Sinesten dut Jaungoiko aita ahal guztidun, zeru lurren egilea. Sinesten dut haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna. Espiritu Santuaren egitez sortu, eta Andre Maria Virginiagandik jaio zena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena. Infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena. Zeruetara igo eta Jaungoiko aita ahal guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena. Handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinesten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Guregatik, gurutzean hilden Jesusengan sinetsiz, otoiz egin dezagun geure alde eta gizon emakume guztien alde. Eskadi ezaiogun maitasuna eta errukia guztionzat. Kyrie eleison, Gizon emakume guztien bihotzetan, hasi daitezen maitasunezko, barkaziozko eta ongineizko sentipenak. Kyrie eleison, Jesu Kristoren ekaldiaren indarrak
eliza berri dezan, eta behartsuenen eta zokoratuen zerbitzari egin dezan. Kyrie eleison. Euskal Herrian bizide Kristau elkarteak, bere bihotz berritzearen emaitza bezala, gurutzeko Paskoaren askatasuna jaso dezan. Kyrie eleison. Evangelioaren argiak poztu eta esperantzaz bete ditzan gaixo, ezindu eta sufritzen duten guztiak, eta batez ere gerran eta miserian gehien sufritzen ari direnak. Kyrie eleison. Jaunaren nekaldi eta piztuera ospatzeak gure kristau izatea sakondu eta indartu diezagun. Kyrie eleison. Jaun ona, entzun zure herriaren otoitza eta salba ezazu Jesu Kristoren nekaldiaz. Bera bitarteko hartuta eskatzen dizugu, bera baita garaile bere maitasunaz gizaldi eta gizaldietan. Amen.
Senideok egigun otoiz, Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan. Jainkoa goresteko eta gizakia salbatzeko. Jauna, zure semearen nekaldiari esker, betorkigu laster zure barkamena. Eta zure bihotz onberaz, emaguzu, haren sakrifizio bakarrari esker, zeure errukia, geure egintzengatik merezi ez badugu ere. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotza, eskerrak jaungoiko gure jaunari, Egoki da, bai, eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu, jainko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, bekatu gabea izanik, bekatariengatik onartu zuen nekaldia, eta errugabe izan arren, gaizkile bezala gaitzetsia zuten. Bere heriotzaz garbitu ditu gure bekatuak, eta bere piztueraz salbamena lortu digu. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santu zara, bai, jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz guruzera zioala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emana. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, zure gurutze eta piztueraz, munduaren salbatzeko
semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzan. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Gaur Kristok eriotza garaitu eta bere bizi ilezkorrean parte izatea eman digun eguna, igandea, ospatzera hemen bildua. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, eta hildako guztiak ere. Harritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu, arren. Guk guztiok betiko biziaren betea irits dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gorets zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jainkoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batea, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Jesusi esker, bere eriotzatan biztuerari esker, jainkoak seme alabatzat hartu gaituen ez gero, pozik uste osoz abes dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izan bedi zure zera, etor bedi zure erreua, egin bedi zure naia, zeruak bezala gurera ere, emaiko zuga, egunetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere geure zorrune, barkatzen diegun ez gero, ez gaitzazu ziketen handian ehortzen, baina atea gaitzazu gaitzen. Atera gaitzazu, jauna, gaitz guztietatik. Emaguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estubaldietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zurea duzu errebeltza, zureako ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zu zara gure bakea, eta bihotz damutuak jainkoarekin adiskidetzen dituzu. Begira zeure elizaren sinesmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue elkarri jaunaren bakea.
Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Errukia Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Jaungoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua. Emaiguzu hauea. Ona hemen, Jaungoikoaren bildotz errugabea, munduko bekatuak entzen duena. Zorion zuak bere maira deituak. Baina zazpiz bat eta sendatuko naiz. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Kanta dezagun. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Maitasun hutsa da gure Jaungoikoa, benetan maitasun neurri gabekoa, guregatik semea galtzera jokoa, horra gizona orain Jainko mailakoa. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Oroit dezagun, maitatu gintuela berak gurutzean. Aitak bidali du Jesus gurutzera, beragan bota du gizonon galera. Horrela gu hurbilduz aitaren aldera, lehengo gizon galdu orain seme gara. Ogi ardoak fedez guregan hartzean, jauna bera sartzen da gure bihotzean. Orain dezagun, maitatu
infernura jatsi zen gizonaren bila. Orain gizona poztu ta bizi dadila. Ogi ardoak betez gure hartzea, jauna bera sartzen da gure bihotzea, oroite ezagun, baitatu ginduela berak gurutzean. Egin dezagun otoitz. Zure misterio santuaz indar berriturik otoizka gaituzu, jauna. Zure semearen eriotzari esker, sinesten dugun bizi betea itxarotea eman diguzun bezala, emaguzu haren piztueraz bizi hori eskuratzea. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Bizia besteen alde ematea ez da sekula erresa. Bere bizia besteak zerbitzatzeko gorde edo aitaren borondatea egin erabaki arte borroka gogorra bizi behar izan zuen Jesusek ere. Izerditan odola isurtzera jo borroka. Biziak heltzen ari zitzaizkionei, barkatzeraino zen sendoa eta adorentzua, maitatuz bizitzeko Jesusek hartu zuen erabakia. Egi hau ez genuke inoiz ere ahaztu behar. Ostegunean izango dugu azken apariko ospaketa arratsaldeko 5:30. Bitartean gaunaren presentziak poztu zaitzatela. Agur, nahi duzuen arte. Jauna zuekin eta zure espiritua. Bedeika zaitzatela jainkoa guztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santua. Zoazte jaunaren bakea, esker